Bilboko plaza berria gainezka EAJak Euskadi Gara Mundialak Gara lelopean ospatu duen aberri eguneko ekitaldian. Jendetza bildu da lehen aldiz Aitor Esteban EBBko presidente berriak eta Imanol Pradales lehendakariak elkarrekin egin duten agerraldi honetan. Estebanek adierazi du 130 urte daramatzala alderdiak aurrera egiten ekintza zehatzekin. Nork lortu ditu aurrera pauso guzti hauek, gure autogobernua eta gure ongizetaren alde, nork erakutsi du ambizioa, nork egin nahia, Eusko Alderdi Jeltzaleak. Estebanek azpimarratu du Euskadi deitzen den herri ederra dugula eta belaunaldiz belaunaldi nortasunari tinko eutsi dioten emakumeak omendu ditu. Mundialak izan ziren, euren gurari eta grinetan, eta haien aleginak ere, gure harima bizirauten lagundu gaitu. Mila esker gure emakume aitzindariei, eta gaurkoei ere asko zor dieguta. Asko zor dizuegu. Bestalde lehendakariak salatu du Espainiako Auzitegi Gorenaren azken erabakia autogobernuaren aurkakoa dela eta tentazio zentralizatzaile baten isla dela eta aurrera egiteko jeltzale guztien laguntza eskatu du. Gure aurrekoek erakutsi bezala, hemen gaude orain lekukoa eskutan, indar berria, herria gidatzen jarraitzeko pres, Euskadi berria eraikitzeko pres. Eta hori guztia lortzeko, zuen guztion laguntza behar dugu.